Kaixo egunon ikasleo, gaur ikusiko ditugu zatiki algebraikoak eta beraien arteko eragiketak. Batuketa, biderketa eta zatiketa. Zatiki algebraikoa da bi polinomioen arteko zatiketa bat eta izendatzailean polinomioaren maila 0 ez duena. Adibidez, isa gehi lau zati bi, hau ez da polinomio bat, zergatik izendatzailean, polinomioen maila 0 delako, hau da ez dago isarik, bakarrik dago zenbaki bat, hori ez da zatiki algebraiko bat. Hemen hemen bigarren mailako polinomioa dago eta izendatzailean lehenengo mailakoa, Orduan, izango litzateke zatiki algebraikoa. Bi zatiki algebraiko noiz dira baliokide? Zenbakizko zatiketan gertatzen den bezala, gurutzatuz adierazpen berdina lortzen baldin badugu. Hemen biderkatzen baduzute bi isa bider isa berriruken isa berbi, ematen du bi bider iru isa berbi, 6 isa berlau, eta bi bider isa ken isa berbi da minus bi isa berriru, eta beste diagonala biderkatzen badezute, hau da, bi isa berbi, bider iru isa berbi ken isa, bi isa berbi, bider iru isa berbi da 6 isa berlau, bi isa berbi, bider minus isa da minus bi isa berriru, berdina dira bi emaitza, beraz, baliokideak dira bi zatiki algebraiko hauek. Segin dugu, bi isatik bi isa berbira pasatzeko bider isa, eta behian gauza bera, egin dugu bider isa adierazpen bau emateko iru isa berriru ken isa berbi. Beraz, baliokideak dira. Egiten da, zenbakizkoz zatikietan egiten den bezala. Hemen izango genuke beste adibide bat, bi hauek baliokideak dira, gurutzatuz egiten baduzute bi isa, bider behatzi isa berriru ken isa berbi, emango luke adierazpen hau, eta 6 isa berbi, bider iru isa berbi ken isa, emango luke adierazpen hau. Adierazpen hauek, adierazpen algebraiko hauek berdinak dira, edo polinomio hauek berdinak dira. Beraz, baliokideak dira. Egin deguna izan da, bi isatik 6 isa berbira, bider iru isa egin, eta behian ere bider iru isa egin emango liguke adierazpen hau. Beraz, baliokideak dira bi zatiki algebraiko hauek. Zatiki algebraikoen arteko batuketak edo kenketak eta biderketa eta zatiketak egiteko, saiatu behar gara beti faktorizatzen zatiki algebraiko bakoitza, Eta faktorizatu eta gero, beti saiatu behar gara horiek simplifikatzen, Eragiketak egin hasi baino lehen, betik lehenengo gauza faktorizatu behar da eta posible bada simplifikatu, Eragiketa honetan daukazute isa zati isa berbiken bat, gehi isa gehi bat zati isa berbiken isa. Aztertuko dugu beti zatiki algebraiko bakoitza. Hemen daukazu lehenengo mailakoa izango da, ez dago arazorik, baina hemen daukazute isa berbiken bat. Beraz, faktorizatu behar dira. Gogoratu, lehenengoa zen faktore komunatera, hemen ezin da faktore komunatera, bigarren pausoa izango litzateke formula bikaina bada. Bai da, eta hemen da a berbi ken b berbi, Hemen erroa atera daiteke, hemen ere bai. A berbi ken berbi da a ken b bider a gehi b. Beraz, isa berbi ken bat da, isa gehi bat, bider isa ken bat, Erroak jartzen ditugu hemen, eta kontrako zeinukoak, Isa gehi bat, bigarren, hemen ja ezin da gehiago simplifikatu, ezin da faktorizatu gehiago, eta ezin da simplifikatu ez da ere, Hemen, isa gehi bat, eta behian daukagu isa berbi ken isa, hemen faktore komunatera ezakegu, lehenengo pausua, faktore komunatera, zaukate komunean isa, Isa berbi zati isa, pues isa, eta minus isa, zati isa da minus bat. Hau bidera hau eta hau bidera egiten baduzute emango luke hau. Beraz, geratzen zaigu
Isagi bat, zati isa, bider isa, ken bat. Bale? Hemen ezin dugu zer simplifikatu, bai? Hemen dagolako isagi bat, hemen isaken bat. Kontuz ez simplifikatu horrela isa honekin eta bat honekin. Bai, batuketa bat daukagulako eta kenketa bat, kontuz hori ezin da egin, bakarrik simplifikatu daiteke baldin eta gongo balitz biderkatzen, bale? Bueno, hemen orain egin behar dugu, zatikizko zenbakietan, zenbakizko zatikikan barkatu egiten zen bezala. Hau da, MKT atera. Zein da MKT hau eta honen artean? Batuketa delako, egiten dugu MKT. Zeinek dauka isa ken bat gehiago? Honek edo honek? Berdin zaigu, beraz hartuko dugu, adibidez, polinomio hau. Bai? Isa ken bat. Isa. Honek dauka isa. Honek ez dauka. Baina MKT egiteko hartu behar dugu komunak eta ez komunak. Beraz, isa hau jarriko dugu. Eta isagi bat. Honek dauka isagi bat, eta honek ez dauka isagi bat izendatzailean. Beraz, hartuko dugu honen isagi bat. Bale? Eta orain egiten dugu, begiratu behar dezute, bai? Zein da diferentzia dibez? Egiten dugu hau, zati hau, begiratu diferentzia hau eta honen artean. Ze diferentzia dago? Honek daukala isa eta honek ez, beraz, isa, hau, zati hau izango da isa, bider isa, isa berbi, bai? Eta orain, hau, zati hau. Ikusten baizute hemen, zein da diferentzia hau eta honen artean? Honek dauka isagi bat eta honek ez. Beraz, hau zati hau da isagi bat, bider isagi bat, isagi bat, bider isagi bat, bai? Edo isagi bat berbi, bale? Bueno, egin behar duguna bakarrik da, isa berbi, eta orain biderkaketa egin. Isa, bider isa, isa berbi, isa, bider bat, da isa, isa, bider bat, da isa, beraz bi isa, eta bat, bider bat, bat. Vale? Eta azkenean, laburtu behar dugu polinomio hau. Isa berbi, gehi isa berbi da, bi isa berbi, gero gehi bi isa, eta gehi bat. Ja, atera zaigu adierazpen algebraiko bat, zatiki algebraiko bat, eta beti bezala ikusi behar dugu. Beti esan dugu, faktorizatu behar dela, eta simplifikatu, beti zatiki algebraiko bat. Hemen, ezin da gehiago faktorizatu, bai? Faktore komuna ezin da atera. Bi isa eta baten artean ezin da. Gero, bigarren pausa esan dugu, formula bikaina ezin da formula bikaina atera. Honen erroa zehatzaz dalako, eta izkin honen erroa, zehatza da, baina honena ez da zehatza, beraz ez da formula bikain bat, bale? Eta beste egongo litzatek adibidez Ruffini egitea, baina Ruffini hemen ezin da egin. Ruffini jartzen baduzute minus bat eskerrean ez du ematen gero ondarra 0, bale? Orduan, gogoratu, faktorizatzeko lehenengoa da faktore komun atera, bigarrena formula bikainak atera, eta bukatzeko Ruffini, bale? Orduan, geratuko litzateke emaitza horrela. Hemen daukagu kenketa bat, ikusten duzute, hemen, adibidez, gauza bera, faktorizatu behar dugu zatiki algebraiko bakoitza, bi, isa berbi gehi bi isa gehi bat, hau da formula bikain bat, isa gehi bat berbi izango litzateke, eskinetan erroak atera ditzakegolako isa eta bat, bai? Isa gehi bat berbi, gainera egiten badugu hau bidera hau bi aldiz da bi isa, bale? Hemen, iru, isa berbi ken bat, hau da formula bikaina lehen atera deguna, bai? Hau da, isa gehi bat, bider isa ken bat. Eta hemen daukazute isa berbi ken bisa gehi bat. Hau da, honen berdina, baina formula bikaina da, erroak atera ditzakegu izkinetan, isa berbin eta ban, orduan da, isa ken bat, bider isa ken bat, edo isa ken bat berbi. Bale? Bueno, ezin da ezer simplifikatu hemen, goian eta behian, bai? Eta, orain egin behar dugu, esan duguna lehen. MKT
hiru adierazpen hauen artean, segatik emekate kenketa bat dugulako, bai, edo batuketa kasu enten kenketa bat. Zein dauka isa gehi bat gehiago? Ba, honek ez, honek dauka horrelako bi polinomio, isa gehi baten bi polinomio, honek bakarra eta honek ez du, beraz, faktore bat izango da, hau. Isa gehi bat berbi. Eta isaken bat berbi, zein dauka isaken bat gehiago? Honek ez dauka, honek bai, baina honek dauka bi. Beraz, hau jarriko dugu behian. Bale? Bueno, pues orain egin behar zutena da, lehen esan dugun bezala. Hau, zati hau. Begiratu zein den diferentzia honen eta honen artean, izendatze egin artean. Honek dauka isaken bat berbi eta honek ez. Beraz, goian biderkatu behar dugu, bider isaken bat berbi. Bai? Zein da diferentzia hau isagei bat berbi, isaken bat berbi, zati hau egiterakoan? Diferentzia da, hemen falta dela isagei bat eta isaken bat, bai? Beraz, goian egingo dugu, hau zati hau da, isagei bat bider isaken bat. Bider hiru egingo dugu, bai? Goian. Zein da diferentzia honen eta honen artean? Honek dauka isagei bat berbi eta honek ez. Beraz, goian egingo dugu bider isagei bat berbi. Lau hau. Bueno, horren egiten dugu, hau formula bikain bat da. Lehenengoa berbi, ken bi aldiz lehenengoa bider bigarrena, minus bi isa eta gehi bigarrena berbi, gehi bat, bai? Hemen biderkatu, hau da, isa bider isa, isa berbi, bat bider isa, isa, minus bat bider isa, minus isa, eta bat bider minus bat da, minus bat, bera geratzen da isa berbiken bat, eta hemen, formula bikaina da, lehenengoa berbi, isa berbi, gehi bi aldiz lehenengoa bider bigarrena, bi bider isa, bider bat da bi isa, eta hirugarrena berri bakatu bat berbi da bat, bale? Eta bukatzeko eraiketa guztia egin, bi bider isa berbi, bi bider minus bi minus lau isa, bi bider bat bi, minus iru isa berbi, minus iru bider minus bat da plus iru, minus lau bider isa berbi, minus lau isa berbi, minus lau bider bi isa, minus sortzi isa, minus lau bider bat, minus lau. Eraiketa egiten baezute, ateratzen da, minus bost isa berbi, minus amabiz isa gehi bat, eta behian berdina. Daukagu zatiki algebraikoa bat, baina gehiago ezin da egin. Hau da, goikoa ezin da faktorizatu, bai, faktore komuna ezin da atera, eta gainera izkinetan ezin da erro karratuak atera zehatzak, bale? Minus bosten erroaz da zehatza batena bai, baina honena ez, bale? Horan geratuko litzateke horrela. Eta bukatzeko, daukagu adibidez zatiketa bat, isaken bat, zati isa berbiken isaken bi, zati isa gehi bat, zati isa berbiken bi isa. Esan dugun bezala, zatiki algebraiko bakoitza faktorizatu behar da. Hemen goian, ezin da gehiago, lehenengo mailakoa delako. Hemen behian, ezin da faktore komunatera, lehenengo pausoan. Bigarren pausoan, formula bikaina ezin datera, hemen erroa izkinean bai atera daiteke da isa, baina bi ez da zehatza erroa, beraz ezin dugu formula bikaina atera aplikatu. Orduan rufinia aplikatuko dugu, bai? Koefizientea da bat, minus bi. Orduan jartzen baezut hemen adibidez minus bat, bai? Honen zatitzaile bat, bat eta 0 bat, minus bat bider bat minus bat eta minus bat minus bi, minus bat bider minus bi, bi eta minus bi, 0. Bai? Eta hurrengo pausoan, honen kontrakoa jarri hemen bi, bat eta 0 bat, bi bider bat, bi minus bi, 0. Beraz, polinomio hau faktorizatuta izango litzateke, hauen kontrakoak, isa gehi bat, bider isa ken bi. Bai? Bale, bigarren polinomioan ikusten dezute isa gehi bat ezin da gehiago faktorizatu, bai? Eman diogu buelta, esatik eta bihurtu dugu biderketa, baina egin daiteke gurutzatu ere bai, baina bueno, buelta eman diogu, oran isa gehi bat hau jarriko dugu hemen behian, eta hau faktore komun atera dezakegu isa, biak dutelako isa, bai? Orduan
faktore komuna izango litzateke isa, orduan, isa berbi zati isa da isa, eta minus bi isa zati isa da minus bi, bai? Orduan ja, zatiki algebraiko hau, edo araiketa hau, faktorizatu dugu. Bueno, orain, simplifikatu daiteke? Zatiki algebraiko hau? Ba, ikusten zuten ez hemen hauetako bat, eta hemen hauetako bat. Bai? Simplifikatu ezakegu, bai? Eta geratuko litzateke isa bider izaken bat, eta behian isa gehi bat biditugu beraz berbi. Bai? Bueno, hau da, zatiki algebraikoei buruz, jakin behar dezutena, eragiketak, batuketa, biderketa eta zaitiketa kontuan harturik.